Kaixo esploratzaile. Gaur, istorio ikaragarri bat kontatu nahi dizut. Duela gutxi, 4 astronautak bidaia harigarri bat egin dute. Lurretik ilargiraino joan dira. Haren inguruan biratu eta etxera itzuli dira. Misio honi Artemis B deitu zaio. Prest al zaude zer gertatu den jakiteko? Goazen! Artemis NASAren misio bat da. NASA espazioa ikertzen duen agentzia bat da. Gizakiak berriro ilargira eraman nahi duena. Berrogetamar urte baino gehiago pasatu dira gizakia ilargira azken aldiz joan zenetik. It's one small step for man, one giant leap for mankind. Artemis programak hori aldatu nahi du. Horretarako, Orion izeneko espaziontzi bat egin dute. Misio honetan ez dute ilargia zapaldu, baina oso hurbiletik pasatu dira. Jakin nahi alduzu nola egin duten? Lehenik eta behin, espaziora joateko, zuziri edo koete erraldoi bat behar da. Zuziriak motorrak piztu eta zarata handi bat egin eta gero, espaziorako bidea hartzen du abiadura bizian. Espazioan daudenean, zuziriak edo koeteak despegatu egiten dira. Eta espazioan Orion espaziontzia geratzen da hegan egiten. Astronauten bidaia ez da oso erreza izan. Lehenik eta behin 2 buelta eman dizkiote lurrari, espaziontzian dena ondo dagoela konprobatzeko. Gero, 2 buelta eman eta gero, ilargirako bidea hartu dute. Oso bidai luzea da. Gauero ikusten dugun ilargia oso urrun dago, eta gutxienez 4 egun behar izan dituzte hara heltzeko. Ilargira heltzean oso hurbiletik bueltatxo bat eman diote. Baina ez dira ilargira jaitsi, espaziotik ikusi dute. Handik argazki izugarriak atera dituzte. Eta inork ikusi ez dituen tokiak ikusi dituzte. Baina, nola bizi izan dira astronautak espaziontzi barruan? Espaziontzia nahiko txikia da. 4 pertsonentzako oso leku gutxi dago, baina hala ere denetarik daukate. Komuna, lo egiteko sakua, janaria sukaldatzeko tokia, kirola egiteko espazioa. Badakizue espazioan denak flotatzen duela, eta gauza guztiak leku batetik bestera mugitzen dira. Guztira 10 egun egon dira espazioan ilargirako bidean joan eta etorrian. Azkenean, espaziontzia lurrera bueltatzeko prestatzen da. Oso arriskutsua da lurrera bueltatzeko prozesua. Espaziontzia lurrera jauzi egiten da, eta prozesu horretan bero asko sortzen da. Suzko bola bat bezala jartzen da. Baina lasai, espaziontzia oso gogorra da, eta sua ez da barrura sartzen. Gure zerura sartzen direnean, parachut batzuk zabaltzen dira.
Eta horrela, espaziontzia astiro, itsasoaren gainean lurreratzen da. Uretan daudenean, itsasontzi batzuekin astronautak bilatzera joaten dira. Baina zergaitik da hain garrantzitsua misio hau? Begira, etorkizun batean, gizakiak ilargian biziko dira. Eta urte batzuk geroago, Martera joateko asmoa ere badaukagu. Imaginatu nolakoa izango den ilargian bizitzea. Bueno, lagunak, horrela amaitzen da Artemis 2 misioaren istorioa. Eta nork daki, agian zuetako bat izango da etorkizunean ilargira ero Martera joango den astronauta. Bideoa gustatu bazaizue, emaiozue botoiari eta arpidetu Ikastantak kanalera. Espazio eta zientziari buruzko bideo gehiago ikusteko. Hurrengo bideoan ikusiko gara, astronautak!